Kaixo guztioi, bideo honetan egingo dugu 2005 urteko ekainean agertu zen ariketa bat. Esaten digute bi masa berdin, karga ezberdina daukatenak, hau da plus eta minus, baina modulua berdina dena, plusku eta minuski, eta minusku. Esaten digute luzera berdineko aritatik zintzilikatu erik daudela, eta nola bakoitzak kontrako karga daukaten, bata besteri erakarriko dio, ezta? Osa, indar elektrostatiko egingo dio bata besteari. Eta horregatik, hemen egon beharrean, erakarriko dira. Zenbat eta karga gehiago izan, orduan eta gehiago hurbilduko dira. Baina esaten digute, alfa, hemen sortzen den angelua, 30 gradutakoa dela. Beraz, datu horrekin nolabait kalkulatu beharko dugu zein den bakoitzaren karga, zenbat eta karga gehiago, orduan eta angelu handiagoa sortuko zen. Baita esaten digute, bi hauen arteko distantzia metro batekoa dela, puntu honetan, eta eskatzen digute alde batetik pelota bakoitzaren gaineko indarrak marrastea, egitea indarren diagrama bat, ondoren karga Q balio hori kalkulatzea, eta azkenik agertzen diren indar bakoitzaren moduluak kalkulatzea. Beraziko gara, bakoitzaren gainean agertzen diren indarren diagrama irudikatzen. Indarren diagrama honako izango zen. Daukagu karga positiboa eta negatiboa. Karga positiboak alde batetik jasango du sokak eragiten dion tentzioa, ze bestela lurrera jausiko zen. Bestetik, karga honek izango masa bat daukanez, izango du indar gravitatoria bera, pisua. Eta bestetik, nola karga ezberdineko, nola bi karga dauden, bata besteari indar bat eragingo dio. Beraz, honek jasango du indar elektrostatiko bat hurbiltzen, zergaitik karga ezberdinekoak direlako, imaginatu hau positiboa izango zela, orduan indarra bestaldera egingo zion. Eta honetan berdin-berdina, tentsioa, indar gravitatorioa eta indar elektrostatikoa. Behin hau eginda, saiatuko gara B atala egiten, karga bakoitzaren balioa ateratzen, eta horretarako erabiliko dugu, dinamikan erabiltzen genituen gauza berdinak, Newtonen bigarren legea, orekaren baldintzak, eta horrelakoak. Lehenengo gauza indarren diagrama egiteko, daukagunean indar bat ez dagoena plan horizontalean edo vertikalean, deskonposatu behar dugu bere osagai vertikalean eta horizontalean. Kasu honetan, erabat simetrikoa denez, bat egiten dugunean beste egingo dugu. Zentratuko gara honetan, negatiboan, beraz, kalkulo guztiak egingo dugu honen gainean. Tentsioa horrelako vektore bat da. Deskonposatuko dugu tentsioa T isa osagaian eta TI osagaian. Beraz, irudian horrelako zerbait lortuko genuke. Alde batetik TI eta beste alde batetik T isa. Eta hau egiten dugunean, honetaz ahaztu gaitezke. Gainera, nola 30 gradu diren vertikala, vertikala eta tentsioaren arteko angelu hori 30 gradu diren, T isa izango da T bider sinu 30 bestaldean dagoelako, eta aldiz TI izango da kosinuarekin. Nola dakigun gure gorputza horrekan dagoela, horrek esaten digu, vertikalean dauden indarrak, nolabait konpentsatu behar direla, eta berdina horizontalean. Hasiko gara isa erdatzean horizontalean. T isa eskuinera egingo dio indarra, eta F-ek egingo dio eskerrera. Nola geldirik dagoen horrek esan nahi du, bi indar hauen modulua berdin izan behar dela. T isa, hemen ikusi dugu dela T sinu 30 gradu. Eta indar elektrostatikoa bere formulatik abiatuta, K QQ, kasu honetan Q handia jarri dugu, baina Q bat izango da hemengoa, beste Q izango da hemengoa, eta nola biak modulo berdina daukaten, zuzenen jarri zekugu Q karratura. Eta bestetik, bien arteko distantzia, esaten dugutenez D dela, jartzen dugu distantzia karratura, D karratura. Berdina vertikalean, tentsioak gora egiten dion indarra eta gravitateak bera egiten diona, berdina izan behar dira orekan egoteko, geldirik egoteko, beraz TI berdin FG. Ez da FI da FG. Eta orduan, TI esan dugu dela T kosinu 30 gradu, eta FG edo pisua da masa bider gravitatea. Beraz, hau lortu dugu, eta metik lortu behar dugu Q askatzea. Kenduko dugu guztia, eta matematikoki ea zelan lortuko dugun hori egitea. Ekuazio sistema bat daukagu, sinu 30 zautzen dugu, kalkula goierekin egin dezakegu, kosinu baita ere, K konstante bat da, distantzia eman digute, masa baita ere, eta gravitatea baita ere. Beraz, sistema ekuazio bat daukagu, sinetan ez ezaguna diren T eta Q. Bi ekuazio, bi ezagun, beraz, lor dezakegu. Modu askotan egin daiteke, baina hemen T daukagun eta hemen T, bi ekuazioak bata zati bestea egiten badugu, T-ak kentzea lortuko dugu. Esan bezala,
lehenengo ekuazioa zati bigarna, horrelako zerbait geratuko zitzaigun. T sin hogeita hamar, zati T-ko sin hogeita hamar alde batetik, eta bestaldean, hau, zati hau. Bai? T eta T kanpora doaz, sin hogeita hamar, zatiko sin hogeita hamar, tangente hogeita hamar da. Eta hau, horrelako zerbait geratzen zaigu. Astu zait gauza bat jartzea, bai, D karratua astu zait. D karratua egongo zen hemen azpian. Modu berdinean, Q karratu askatu nahi dugunean, ba egiten duguna da, K zatitzen eraman eta guztia gora eraman biderkatzen. Hemen baitare, astu zait, D karratura. Hemen baitare D karratura, eta honela, bai, badaukagu guztia. Beraz, karga izango da erro karratua, masa bider gravitatea, bider tangente hogeita hamar gradu, bider distantzia karratura zatika. Sartuko ditugu datuak eta berse karga ematen digun. Bale, datuak sartzen ditugunean, hau masa, hau gravitatearen balioa, 10 erabilizak oso baitare, tangente hogeita hamar 0,18, distantzia metro bat zenez bat karratura, inolako eraginik, kamen azpian, hau lortzen dugu, erro karratu baiterakoan, hau da lortzen dugun karga, honen oso antzekoa, ziurrenik hemen 10 jartzekotan emaitza borobilagoa lortuko genuke, baina bueno, horrela, oso ondo. Azkenengo atala esaten dugu kalkulatzea indarren balioak. Tentsioa, kalkulatu du karga, tentsioa kalkulatu behar dugu, Fe eta Fg. Bueno, indar gravitatoria kalkulatzeko pisua masa bider gravitatea. Eta, bueno, datuak sartzerakoan, hau ematen dugu. Indar elektrostatikoa kalkulatzeko, formula erabiliz, karratura, zati distantzia karratura, datuak sartuta, hau lortzen dugu, eta azkenik tentsioa kalkulatzeko, gogoratzen baduzue, aurretik lortu dugu ekozio batean horrelako zerbait, ezta? T sinu alfa berdin Fe. Oreka baldintza horrelako bat zen. Beraz, bazkatzen badugu T, izango dugu F zati sinu alfa. F-eren barruan jartzen dugu, hemen kalkulatu duguna, sinu alfa hogeita hamar gradu izan da 0,5 da, eragiketa honekin, hau lortzen dugu. Eta beraz ja, egin dugu ariketa osoa.